Gaur Kardeo Baiara, Zierben. No lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco, Tabasco, lo del ojo era Tabasco. No lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco. Aupa, andal. Zorika iztoa protagonista. Lo dijo un artista vasco. Bueno, improvisazioa, batzutan hola tokatzea, eta gaurkoan halaxe doa eguna. Bueno, gaurkoan bidegorriko ez, Larenako bidegorriaren inguruko erreportaje edo bideo laburra genuen, baina, aspaldian ezagutu nahi nuen toki bat ezagutzera etorri naiz, Montaño mendia intzutzen ere, eta naiz eta gaurkoan ez dudan uste goraino joan naizenik, larenara heltzeko beste bide bat hartu dugu, bidegorria ez dana noski, eta espero dudana Kardeo Baiarako imagina politakoak emango dizkina da, goiko aldetik azaltzeko pixkatxo bat, nolakoa den Zierbenako azalera gehien batzen duten beste auzoak. Normalean guk ezagutzen duguna portuko Zierbena hori da, baina eliza nagusia dagoen tokilaz gainera, beste bi baiara kurioso ditugu, alde batetik Kardeo, eta bertzalde Baie izeneko beste aran txiki bat. Eta horiek dira nire gaurko objektiboa, hemengo montainoko bide hauetatik hortxe bada. Hora horrean duzuena, lehengo planoan, Baiararen bekaldean. Hori da Kardeo auzoa, eta gero ja goian, ez dakit ikusten den, hau ez da, hau mobilarekin ari naiz, elizatxo bat ikusi beharko zenukete, eta hori da Lakuesta izeneko Zierbenako beste aldea. Handik aurrera, itsasorantza joaten gara, aldapatxo bat dago, eta portura eramaten gaitu. Eta beste hori guztia, Serantes, hori ere ezagutzen duzue. Baina aurrean naiz askorik ez den ikusten bide bat dugu, ez dakit nazionala edo, nazionala izango den, ez dakit, niko txetaz eta ez dakit. Hor tartean, mendibuelta horren tartean eta Serantes tartean dago Baie izeneko beste auzune txiki bat hemengo Kardeokoaren antzekoa. Gainera Baie, lehengoan poblakuntza eta datuak honitzen begiratzen, eta Baie da Kardeo baino biztanle gehiago dituena, naiz eta oso txikia den. Kardeo Baiaronetatik hortipetik ez dakit nondik pasatzen da bidegorria, eta bidegorria ja arantzako bidean, Larenara arte eramaten gaitu. Ni arantzeko naiz, eta gero badaukadan aukera Kardeo auzotik, erditik Kardeo hori atrabesatzeko, pasatzeko, eta berton ea Zierbenaren inguruan bitxikerin bat kontatzen dugun. Zierbena badauka, mendi guzti hauekin zerikusia daukan beste kontu bat, hementxe bertan, bigarren karlistadan, bizi izan ziren, enfrentamentu latzak, eta horrek bi ondorio izan zituen. No lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco. Lo dijo un artista vasco. Tabasco, no lo decimos nosotros.
egunak zelan hobeto duen eguerdi aldera. Venga, justo hortxe, hementxu dugu montaino, eta ni, bueno, hortik goitik ibilen naiz biziketarekin, eta bide gorria putxo alberago doa. Kardeo, auzo, honetatik gaindi. Hemen ja etxetxoa ditugu, eta hemen Kardeoko auzo polita. Bai eta hau, nahiko bitxia dira, ezagutzen ez badituzue, merezi du larenara joaten bazarete, paseotxo bate onarte matea. Bueno, esaten nuen entz. Hane, baita, ni justo muskiserako, lehen muskiseko imagina ikusi dituzue, justo, a ber, no, paraka, otxo, portillo de ojeda edo ditzen den kontu badao, mendilaren bestaldera joateko, eta hor justo atzean petrokimika dago, eta handik etorri gara, laren arte, buelta eman, eta haren Kardeoko auzonetatik barna. Bueno, esaten izuenez, ez dakite etxeak jarri edo, hor dago zirbenaren ikurriña dituen etxetxo bat dago. Venga, zirbenak esan dizueten lehen badoka historio kurioso bat, eta hau izan zen karlistadetan, bigarren karlistadetan nahiko eskenatoki beliko nagusia, eta antza denez, baiara guzti hau, baieko bat, eta, bai eta zirbenako auzokideak eta, alde egin zuten normala zenez, alde egin zuten edo geratu zirenak akatu zituzten. Eta ia jenderik gabe geratu zen Zirbena bera. Zirbenak ere portutxoa du, itxase komponente hori dauka, beste Euskal Herriko beste herri asko bezala, itxasoa mendila oso batuta egon dira, naizta, badakigunez gero, industria sartzen denean, kostalde hori oso dinamikoa bihurtzen den. Edo izan den betidanik, balea gantzuaren garaietatik ona, edo inkluso horrelagotik. Esatera ni joana zan, agian Zirbenako jendea ezagutzen baduzue, izango dituztela abizen pixkatxo bat agarroak. Ez agarroak ez dakite, japonesa dialako, Espainiko beste, Andaluziko beste herri batenak bezala, ez dakit hori ezagutzen duzuen. Baina, abizenak, Bizkaiko mendebalde izateko, hementxe, oso ohikoak dira, Gipuzkoako abizenak. Eta kontua da, justo 1876 urte hartan, bigarren karlistaren amaieran, Zirbena bera Gipuzkoarrez birpopulatu zutela. Beraz, honek esan nahi du, ez bakarrik atrazio, lan beharrak edo, erakartzen dituela jendea, bai eta, krisi garaietan, eta horiek krisi garaiak gerrak izaten dira normalen, balako kontuak ere izaten ahal direla. Eta hemen adibidez, 19. mendeko azken laurden hortan gertatu zen baita. Tabasco, no me lo fuera Tabasco. Así que gero ez nire borka bota errealtzalea izateagatik, Gatxila porta.